Anoetako jaietan, Oriako limusin taldeak urtero juvenil mailako lasterketa antolatzen du. 86 kilometroz eta 2 mendatez osaturiko lasterketa honetan, aurten 62 parte hartzaiek eman dute irteera. Anoetan hasi eta 2 joan etorri egin behar zituzten Lizartzara. Ondoren, Aleiatik barrena, Orendain igo, Amezketara jaitsi eta Altzo igo ondoren helmugarako bidea hartzen zuten. Gaurkoan etxeko lasterketa bat duzue, Anoetako jaietan urtero egiten duzuen ohiko lasterketa, errepidea, guztia dago, horrek nolabait eragingo du lasterketan? Bai, asko eragiteu. Gehien bat Puerto Jetxiratan herriak pasatzeko, baina bueno, nik uste bustita daola, baina hau herriko inguru hau Tolosati etorri gata nahiko lehorrezion karretea, eta gaina guardialdea esan du altxatzea, pensatzen lehortuko dula. Ibilbide gogorra dute gaur? Bai, hombre, azkenen mutiko dia 17 urtekok, pixkat behar dute ibilbide gorra. Egia esan lehenengo 60 kilometroak, 50 kilometroak laua dia, Lizartza junda etorri, horrez dakate inungo arazorik, eta gero ja bukaeraldea dakate ja Orendain mendatea eta Altzoko mendatea, baina bueno, karrera nahiko polita. Aurten honetan nahiko demoraldi borobila ari zarete burutzen Oriako txirrindulari taldean, maila guztietan, bai eskolartekoetan, bai kadetetan, da juvenietan, adibidez, asteburu honetan ere Unai Iribarrek beste lasterketa bat irabazi du, ja desente daramatza irabazita, ez? Bai, atzo goizen kadeteak Urretxun korritu zen, 6 karrera damazki jarraian, Gipuzkoan korritutakoak, 6ak irabazita damazki, talde kade bai irabazi zuten atzo, eta egizan kriston denboraliekin nahi da. Pistan hasi zane bai oso ondo, eta karreteran bai oso ondo dabil. Zer suposatzen du taldearen horrelako emaitza onak lortzea? Garbiki hor dago eskola bada. Dabiltzen mutikok ikasten. Asko suposatzeu beraientzako, denantzako motivazio da, giroa egiteko, taldea egiteko oso ona da. Eskolantzako, bueno, bai, asko. Azkenez atzeti datozten gazteke bai ikuste gue nola dabiltzen zarrak, eta motivazioa handia da. Patrozina horren aldetik ez dio eskatzen inungo emaitzik ezer eskola bada eta hori garbi dakau, baina bueno, asko suposatzeu motivazioa eta giroa. Juveniletako zuzendaria zaitugu, azaldu guzu, zein da zuzendari baten lana lasterketa batean? Pixkat itzaite dugu errekorridoi buruz, nola jundaiteken karrera, eta pixkat aber nola programatze deun, aber zein dauden ondo, eta pixkat aber nola indezakeun, eskapada bat iteko, edo puertoa izenek itxoin, edo pixkat hoi ite deun. Juvenil maila nahiko gogorra da, urtea luze egiten da, nola ikusten dituzu zure txirrindulariak? Ondo, pixkat hasi ziane noaindikan jartzeko zaude, baina aurrea dijoan einen mejoratzen dijoazte denak, eta oaindikan gerra emango gue. Aurreko asteburuan taldekako sailkapenean nagusi izan zineten, garrantzitsua izango da txirrindularitzan taldea ondo ulertzea eta taldeko lan hori burutzea, ez? Bai, azkenen behatzi daude ekipon, eta hasi dia irabazten hasi ginen por ekiposeko klasifikazioak, eta hemendik aurrera espero dugu gehiago atako juela. Esan daiteke txirrindularientzat mailari garrantzitsuena dela, hurrengo urtean afizionatu mailara pasatzeko. Nola egiten duzue Oriako limusin taldean? Ze talde dituzue ondoren afizionatu mailara igotzeko? Dago akordio bat, 3 ekipon tarten Oriako daola, eta dago afizionatutan hanpo ekipoa, eta printzipioz akordioa dago area juteko, eta segin nahi dunak aukera daka jarraitzeko. Gaurko lasterketa etxean, ibilbide ezaguna, zuk hori positibotzat hartzen duzu? Bai, azkenen ondo ezautzeu errekorridua, puertoko ondo ezautzetue, eta hori azkenen behientzako hobetoa, ez? Bajadak eta ondo ezautzea, subidak bakie harta nolako dian, da hori azkenen bentaja bat izatea. Ibilbide gogorra dute?
Bai, bi puerto daude, Altzo eta Orendain, eta gero Lizartza bi buelta itezkie. Azkenen 80 kilometro pasatxo dira, baina atzo de karrera eduki zuten. Eta bueno, azkenen ja bi karrera jarraian notatzeu indarretan. Beno, Julen, ja udarara sartzeko momentuan gaude, demoraldia ja nahiko luze izan da, kontutan hartuta ziklokross egin duzula neguan, eta orain udara partean errepidan zabiltzala, azaldi guztu nolako laburpen egingo zenuke zure demoraldian? Bueno, ziklokrossiko temporada bastante ona inun, baina gero karreteran hasi behar nunen justu lesio bat izan nun, eta hortxe denbora asko aldu nun, da oain pixkanaka rekuperatzen nahi naiz. Oain 4 karrera mangizkit, gaurkoa 5. Eta nahi oain dika motxa egite zait, baina bueno, luzatu ba. Izan ere lesioak eta nahiko gogorrak izaten dira, txirrendularitza ere kirol gogorra da, normalean nolako lesioak izaten dira ekidin behar direnak? Bueno, lesioak normalian muskularrak izatea, baina batzutan ezurrak haustea, eta nik ezurra hautsi nun, hankiko ezurra hautsi nun, da hoi gehixo kostatzea muskularra baino, eta bueno, hortxe galdu nun denbora gehiena. Elikadurari dagokionez, txirrendularitzan, nola elikatzen zarete? Bueno, pixka zaindu beharra dago, karrera nio lehenago pasta jan da hidrato de karbono eta hola sartu, baina gainuntzian ez gara profesionalak eta orduan pixkat boleri pixka jatia eta hola. Gaur anoetan esan daiteke etxean duzuela lasterketa, nolako errepidea duzue? Bueno, errepidea begira karretea guztik ezautze ditugu eta alde hortatik errexia ingo zaigu, baina bueno, atzo karrera izan genuen da bastante gogorra izango gutzako. Errepidea bustita dago, agian oraindik lehortzeko aukera izango du, eragingo du nolabait bustia egote horrek? Bai, hombre, bustia egote horrek kurbetan deskonfiatu iteizu eta orduan pixka kontrolatu sartu batzu kurbetan, beti eroritzeko arriskoa eta azkar sekatzean karrerako. Aurreko asteburuan taldekako sailkapenean garai izan zineten, nolako balorazio egiten duzu taldekideen inguruan? Taldeko kide batzuk oso fuerte daude eta espero la jarraitzea danak, beste garaipen batzuk etortzean. Morro do Dendê onde invadir. Nós com os alemão vamos se divertir. 62 parte hartzaietatik 40 lortu zuten amaitzea, eta 22 txirrindularik ez duten lasterketa amaitzerik lortu. Lasterketa hasiera batetik zatituta joan zen, eta sprint arriskutsu baten ondoren, Beola motor taldeko Imanol Etxeberriak lortu zuen garaipena. Bigarren postuan Neumatikos Txepetxa taldeko Jon Uranga salkatu zen, eta 3. postuan Aritz Kortabarria Borintxo Okindegia taldekoa. Taldekako garaipena Beola motor Citroen taldeak eskuratu zuen, eta mendiko saria Ulma taldeko Julen Umerezek eraman zuen. Taldeko lehenaren saria Oriako Limusin taldeko Andoni Urbietak eraman zuen. Bestalde, kadete mailan asteburu honetan, Unai Iribarrek beste garaipen bat lortu du. Jada, 6 garaipen daramatza denboraldi honetan errepidean.